Malerrekako bertso eskola 2019an sortu zen, eta hasieran ikastaro soil bat zena edo azkenin, asteroko dinamika edo bihurtu da, eta horra elkartzen gara, Doneztebeko herrigunin, Malerrekako hainbat bertsozale, erranen nuke. Beraz, denetari dago bertso eskolan, ez? Daude bertsolarik, gai jartzaile aurkezlik, antolatzailik, afizioa denetari dago, eta egia erran asteroko martxa hori Hortziletako martxa izaten da, eta gustora ibiltzen gara bertan. Gaur ere, Elgorrin horren adibide edo, bertso eskola plazara ateriko dugu eta hortxe ibiliko gara denak. Duela urte deixente hasi nintzen bertso eskolan, estitxuaro zenakin sunbilan, kuadrillako lagun batzukin batera, eta gero urtin burun, erabaki nun uztia, lotxa tarteko, eta duela 2 urte bertso eskolako kide batzuk animatuta hasi nintzen behar izan bertso eskolan. Eta gaurko saiun bezala tokatu zait gai jartzaile bezala egotea, edo behintzat hortara animatu naiz, baita gaiak oso atzera ere bai. Eta momentun ez dut inongo intentziorik publikoan zin kantatzeko, berez bere garaien ere horregatik utzi nun. Eta hori zen, bertso eskolara joaten naiz, Lasai Ederrin lagun artin egotera, irri batzuk botatzera, eta batzutan bertso batzuk kantatu, eta hori zen, animatzen garen hortara aritzera Lasai Ederrin, eta hori zen, irri batzukin elkarren artin, eta hola zen. Ni dela 5 urte inguru hasi nintzen Malerrekako bertso eskolan. Txikitan nintzen bertxotan aritu, minio bai banula interesa, eta heldutan hartu nuen erabakia bertso eskolan hasteko. Espektatiba haundirikan gabe, eta gero egia da ikasi ahala, eta talde girun eta bertze taldekidin arrimun plazara atetzera animatu nintzela, eta hori espero ez nun zerbait ere izan duzen. Plaza informaletan kantatzera animatzen ez normali, eta bertzaldetikan, pixkot eremu formalagotan, gai jartzaile bezala ere aritu izan du naiz. Orduan, bertsolaritzako alderdi desberdinak probatzen.